Kaiku, ni uste dela talde bakarra, pabiloi propio doka. Lehen dana ginen, edo gehiengoak arrobiko ginen, eta oin alderantziz, ingenun Bilboko estropada bigarren, beste guztiak irapaz egin nuen. Etorri zen korta, talde hasi zen irabazten, oriotarrak zer eman zion Kaikuri, garaian? Etorri zen, hola ningo du, eta gitxo. Maina ikotzeko behar duzu arrobikoa nahiko jente potente. Eta hori da problema handiena daukana momentu eta Kaiku. Abantari. Mendebete baino gehiagoko historia luzean, zaila da, norbere marka ezartzea, baina 70. hamarkada amaierako eta 80. lehen urtetako Kaikuk arrasto ederra utzi zuen, tostako arraunaren historian, eta merezi du urrezko aroak biltzen dituen txokonetara ekartzea. Bizkaiko ezkerraldeko bi traineruren arteko norgeaoka gainera auspotu egin zuen lehia hori, eta hori bertatik bertara bizi izan zuen gure gaurko protagonistak. Pedro Maria Bando, ongi etorri. Bai, arrasten dugu. Bueno, arraunlari, zuzendaritza kide, klubaren ordezkari ere bai, zelan ez duzu egin zuke Kaikuren alde, Pedro Mari? Bueno, bai, hamarka hartan Kaiku sartu nintzenean, bueno, amazurtzote holan, ba, 72an izan, bueno, egun ginenan ez titular moduan, bai, 24 barkatu, 74 urtetik aurrera, ja, titular moduan zintzen, eta, bueno, ja, Josuliz etorri zanean, 56a gorakada izugarri, bai. Horrez gain, egin dituzu bulego eta golanak ere, pixka bat segida handia eman diozuzuke Kaikuko ibilbide horri, arraunlari bakarrik ez zara aritu. Bai, bueno, arroli moduan, 8 urte, bi itxinuen bitartean, 80 eta 81 itxinuen kanpoan, eta gero 82an, eta hortia bukatu zen, ni arroli moduan. Eta gero beste bugada batean, traineroan negotezien ja nahiko sartzaroak diritiban aldetik, ja tenola sartzeko gaztetu bezala, eta, bueno, horra, sartu nintzen beste hamarkada bat. Beraz, bi aldi ezberdinetan, baina bakoitzen 10 urtetik gora egin zenituen zuke klubaren jiran? Bai, hortxe inguruan, bai. Bueno, arroli titular moduan 8 urte, eta gero diritiban beste 10 urte. Itxura du, Kaiku asko estimatzen duzune elkarte bate dela, esan nahi dut urte asko egin dituzuk bueno, Kaikuren jiran, zer du berezia klub horrek zuretzat? Bueno, ni sartu nintzenean, orduan Bizkaian talde historiko zierrana zegoen, bai, zegoen Santurtzi baita, Portugalete bere bai, orduan, eta Kaiku, bestakit zer erakarri duen, joan ginen kuadrilla bat, orduan 3 trainera atatzi ginen, eta, bueno, xaltezaren zugarria itxioten trainero bat, patroi bat, eta orduan batzutan txanda itxioten izaten merren da. Bueno, holan izatezaren ordukoa. Material askasa, pabioik ezago zen, aldaketa egiten nuen taller batetan, presidentaren tallerrean, bueno, hori zen ohikoa. Baina, bueno, desfidatu genuen, apurka goratza, eta, bueno, ja pabioia egin zarean, eta, bueno, ja hori, bai, zugarria aldaketa bai. Gauzak asko aldatuko ziren ordutik esan nahi dute baliabide aldetik eta ni egondakoa naiz Kaikuren pabilloian, egon naiz Kaikuren pabilloian bertan, eta baita Benediktan dagoen lekuan ere, bi leku ezberdin gazteentzat, eta seniorrek eta erabiltzen dutena, hor baliabideak gehitu dira. Bai, bueno, alde batetik Benediktakoa da paioi municipala, osea, arrauna parte badauzan, bueno, igeregeta dauz talde pilo batan. Baina Kaiku, ni uste dela talde bakarra paioi propio dokana. Bai, horren, bueno, gestio itzela egin zituzten direktibakoek, beren dirua jarri, bueno, ez dakit, etxeak edana jarri zituzten. Bai, Bai, egeren batzu iztiluk izan zituzten, karo, dirua esan aligatzen, eta bai, gestioa, bueno, Madrilean, orduan entzuten da, bai, goikargu denak, bai, orduan, peso esartzen zan orduan, eta Ramon Rubial Madriletik zuzenean, bai, negoziatu zuten. Eta, bueno, gero Eusko jarri zanean, baita geregotzea, bai, lagundu zuen asko. Bai, aurre. Ez dira elkarte asko egongo,
pabilloi propioa dutenak, bakarren bat etortze zait gogora, baina esate baterako ni getariarra naiz, eta getarian municipala da, udalarena da pabilloi izatez eraikina bera, baita beste leku askotan ere, zan edut, okurritzen zaizkite zenbait udalerri, arraun elkartea lokala bera, udalarenak direnak. Alde horretatik, Kaikuri horrek autonomia pixkat eman dio? Bueno, alde batetik bai gastu bere itzalak. Eta, bueno, nik itxita osten gero urteak itzen zen hain onak, laguntzari berez, eta, bueno, Altosono bere pikutario zarean, eta, nahiko txarto pasaituzten, nahiko txarto ekonomikoki. Eta, bueno, paio bat matetzea diru pile bat behar dago. Ganera, lehen terren osun balio gauza handirik, baina oin da nahiko presiatua. Etxe asko da ingurua, etxe berri asko. Eta beti dau kezka horri dira, bueno, kaiko da soziorena, bazkiderena, eta beti dau kezka izango da hori pabioiena, bai. Gaur egun, jarraitzen aldituzu estropadak, pixka bat zuzendaritza lanetatik, bigarren maila batean zaude, traineruko lanak ere aspaldi utzi zenituen, alde horretatik gaur egun ze harreman duzuzuke arraunarekin? Bueno, arraunarekin batzu bai ezagutzen dituen gazte mailari biltzana, bai oso gutxi, eta bueno, pasan urtean azte batarako egon da nire Andrearen lehengusua lortegi. Barre kostarra da, neo bare bai. Eta, bueno, harremanak askotan joate ginen, eta, bueno, pentsatzen du horti Galizia, ez dakitza erroti doanen, eskozioak egiten, ni jarritzen dugu, baina beste modu batea, familiarekin. Lehen familia gureatzen, gu joate gara familiarekin, beren, bai. Eta zure behiek ze ikusten dute, nola ikusten duzu arrauna bera, eta nola ikusten duzu Kaiku? Bueno, benetan, gaur dagoen besarte baterako arrobikoak, kanpokoak, gauzak guzti desberdina dire lehengokoak, lehen danak ginen edo gehiengoak arrobikoak ginen, denpora hartan, eta oin alderantziz da arrobikoa minoria bat da. Eta minoria hori ganera mailaren arabera, hor kluaren maila bere hor mantetzen da. Hori da problema, eta nik uste hor, bueno, dau gora bera batzuk, esate baterako arroi, badau eskola batan benediten esate baterako, baina ateratzen da, jente oso gutxi. Kategoria, beko kategoria da, jente asko dago, baina aurrera ateratzen oso gutxi. Kaiku 1923an sortutako elkartea da, urte asko ditu, mende batetik gora, baina urrezko aroa, esaten da, 78tik 82ra bizi izan zuela garaipenei dagokienez, naiz eta jakin badakigun hori pixka bat lehenago hasi zela prestatzen Jose Luis Kortaren etorrerarekin, eta 76. urtean eta buelta horretan aipatzen da. Zuk bertatik bertara bizi izan zenuen aro hori, 82 urteak etzen dituen egin, tostarte horretan, baina gainontzeko urteak bai, nola oroitzen dituzuan, zuk traineru horretan nola bizi zenuen garaiura? Hombre, esate baterako 78an erabasi genuen lehenengo kotxa, makinatu, eta Kaikuentzako orduan kontxako estropada izan zen, talde historiko bai oso gutxi. Ben Gipuzkoan, Orio, Lasarte Michelin, nahiko fuerte dagoen, San Juan, Arterakoa, San Pedro Linetakoa, baina Bizkaian, Tierban ez dakit noiz irabasitakoa, eta Santurtzin, aurreko gu baino urte bat lehenago irabazuren lehenengo aldiz, usteot. Orduan, 78a kontxera parte usteot izan zala urte historiko bat. Ez dakit kuluran bat daukadan, ze gauza bat da irabazi. Orduan, urte hartan hasi ziren Euskadiko txapelketak. Batelak, trenilak eta treineroak. Eta hortik aparte, usteot bat ingenun Bilboko estropada bigarren, beste guztiak irabazi genuen. Amazirik amairu irabazi zen dituzten okerrezpa naiz? Dana bidez, bueno, aurretik ustailean, gote ziren beko traineura ez dakiz, saltaderraldian, edo lan jote ziren beko traineura zegoen orduan.
Urte ederrak izan ziren, hortan zalantzarik ez da, 70. hamarkadaren erdialdean hasi zen, esaten da, Jose Luis Kortaren etorrerarekin pixka bat, urrats bat egin zuela aurrera Kaikuk, baina aurreko urteetan ere traineru egon bat zegoen eta zutartean zinen, alde horretatik, ez dakit aurreko urte horiek, goia jo aurreko urte horiek nolakoak izan ziren? No, traineruan. Traineruan. Bai, bueno, aputxo batek gorratza hasi ziren ja 74, 74 ja irabazien bi estropada, holan, bueno, azikeran gota ziren hor sandaderaldetik eta horenak joaten zirenak. Hori gatar hor bangoia zebiltzanak, eta baina, bueno, bazegoaren Lasarte Michelin talde oso indartxu da, eta, bueno, biraren, horti perrinako estropada, eta besteran Castron bare bai, eta Castron bare izugarri ja gorantza zikoan orduan ja. Beraz, egia da, Korta etorri zela, eman ziolalako indar bat Kaikuri, baina oinarriak lehendik ere bazeuden, bertako gazteak ere maila altukoak izango zineten derrigor. Bai, bueno, denbora hartan, kontuetan, 75an irabazi genuen trainatan. Traina estatala irabazi genuen. Eta lau, ez dakit, 20 urte, hola, genituen. Bai. Gazteak. Bai, oso gaztea, bai. Oso dauzka jomarri genuen, bai. Eta gero, bueno, hortik 8 urte jarraian txapelketa dauz trainatan. Bai, eta ez dugu hori 78an historiko da, ze hortik aparte dau txapelketa, munduko txapelketa bat. Orduan, ez dakit taldera mat lorpenik egin duenik ez, eta asko gongo ez. Ez dut uste. No, gero, hori, etorri zen Korta, talde hasi zen irabazten, oriotarrak zer eman zion Kaikuri, garai hartan? Bueno, hasi ginean gure taldea, batzu, nahiko gaztea ginela, bai, 21, 22, hola, eta beste talde bat Josuzen adinekoa zirela. Orduan, hor ziren beste 5. Eta gazte hau, zahar zehozea zaten mazuten, bueno, parri batzu ginen, eta onartu egin behar za. Eta, bueno, aia, etorri ziren beti keska horretan, beti egoten ziren, ezta? Eta, bueno, keska ja hori kendu izan, berrek etorri ziren, hola ningo du, eta kitxo. Eta alde hortatik, bueno, berra zeukan, arruetik ezagutzen nuen, ez dakit entrenamentotan, edo bakarri berroka egiten egote ginean, ikuste genuen Lasartekoa aurrekari bat arraunean eta agintzen. Osea, zen izen ohikoa. Bai. Osea, alde bateri Antonio Liden kriston lana egiten zuten bere bai, baina berak aurreko partean joaten zen, atrakotu traineroko orduan, ze pisua dela, hau beti egon da 86 Korta bai. Eta goze pasatzen zuen. Korta mantetzeko pisuan, Kristo sakrifizio. Etzen grasagatik, etzen gantzarengatik pisu hori berezkoa zuen. Bai, muskutara oso, nahiko jartxo zen, eta pasatzen nahiko txarto. Bere pisua mantetzeko, bai. Eta, bueno, hori zen erakazien eskurso, hau berbaten, berak agitzeo zen dara, eta, bueno, kurioso zen bere jarrera. Bai? Bai, orduan, zen aurregarian, baina berbeta zegoen, berak alde batetik zuzentzen, oliden beste batzutan, baina zen berezia, zen bakarra, horrela ebiltzen zana. Orduan etorri zen uste, 26 urte edo zazpi, 26 urte uste zegoela. Garai hartako kronikak, tripulazioak eta pixka eta begiratzen aritu naiz, eta zesana ematen du, oso arraunari balioan itzak ezinetela guztiak, alegia, asko ziren, oraintxe istriborrean, oraintxe ababorrean aritzen zirenak. Hori gaur egun ez da horren ohikoa. Bueno, ekida, denbora hartan, ni uste hortarako teknika asko galdu dela, ez dakit, talde gehienetan, Santurtzi, Orio, San Juan, jente biltzezan bateletan, traineriletan, tripulazio zen, osea, ez dakit, 22, normalizatzen zen, 4 suplente dona. Ni horretan, temporada hartan, 78an, haukik genuen suplente, geratu ginen suplente bat, eta geratu ginen suplente barik, bai. Bat kadera hausi, eta Korta pasatu zen bestaldera, eta holan jarretu genuen temporada guztia. Talere irabazi.
Baina, guroto zen orduan lesio horik eta horreko gauza, ez dakit nien nintzen gogoratzen lesio horik eta zegozi jentea. Bete langilean gehienak eta ordupeio bat. Orduan, kontroloki fabriketan 2000-tik gora. Orduan, izan zen. Izugarria. Asko zordu gehiago. Bai. Sakrifite handia zen, ze, bueno, atatzen jaten goizeko zazpietan entzetik, eta bueltatu amartan. Bai, sakrifite oso handia, bai. Kaikuren urrezko aro hartan, garaion horietan, ze garrantzi izan zuen prestaketa fisikoak, entrenamentuak? Gure partetik, ja, 74an, orduan Madrilen zegoen, ez zen federazioa aldetik, bai Resencia Blume, orduan, ez dakit hori mantentzen da. Mantentzen. Alto rendimiento edo, maila goreneko. Bai, orduan zegoen. Eta, bueno, Portugaltek berak oso aleta izugarri izan zen, ez dakit nalgoratzen noin, bueno, ja, utzitakoa, eta berak eramaten zuen preparazio fisikoa, eta gero baita Angelanda, lehenengo espedizio txizmitekoa, geratu ziren gutxi gora baran, justo falta ziren. Eberestera joan zen espedizio. Bai, lehenengo espedizio, bueno, laguntzen zuen, bai. Beste Iñaki Soaba izan zen. Eta bai, atleta izugarri izan zen, bueno, batez ere, berak ez zeukan esperientziarik, bai atletismotik ataratako entremetok pasaten uzkuen, bai. Eta aulki mugikorrak baltzun eraginik, traineruaren prestaketan? Gure parte, nire kasuan esate badarako behin bakarra joan gintzen txapelketar batea. Doble eskula. 4 garatu ginen lau bakarrik. Justo txapelketa orduan banko gobino izaten zen, ustailan horrela. Orduan, ustailan gu egote ginen trenilatan. Ordu kaikorentzako trenila, bueno, nahiko berriz ez mantetzea. Egida, berakadaz izan, justo galdu zuten 83an. Zumaia izan, irabazi trenilatan, eta hortia izugarri temporada egin zuten Zumaia. Eta zen 8 urte ostean, lehenengo urtean galdu zuten, bai. Bueno, zuk, bertatik bertara esan dugu 78 eta 82ko garaipenak bertatik bertara bizi izan zen dituen Kontxan, beste garaipen asko ere bai, garai ederra izan zen ere, Kaikuk berak, 4 Kontxako bandera irabazi zituen 78tik 82 bitartean, Euskadiko eta Espainiako 3 txapelketa, eta horrez gain, Bizkaiko 12 erdi, federazioaren bandera, eta bandera esanguratsu asko ere bai, Nerbioi saria, Korte Ingles, Zarautzen ere irabazi duen bakarra 78an irabazi zenuten Kaikurekin. Alde hortatik, urte ikusgarri izan ziren, emaitzei erreparatuta ere lana bakarrik ez, lan horrek saria izan zuen. Bai, bueno, kurioso izan, urte horretan esate badarako Zarauzko ikurriñan, da lehenengo ikurriña. Osa, ikurriña gertzen, lehenengo orduan Imanol alkate izanan, eta jarri zuen ikurriña, Zarauzko ikurriña alde batik, eta ikurriña bestaldetik. Izan zen lehenengoa. Orduan arte ematen ez da udaletxekoa emblema, eta hola, baina... Imanol muruak Imanol murua, bai, orduan alkate zenan, eta bai, berak izan zen lehenengoa, ematen hori, bai. Bandera horiek ere, irabazi, lehen da biziko esan duzu ikurriñaren irudi horrekin, pentsa gaur egunera ikurriñarekin ematen da Zarauzko banderaren garaikurra alde hortatik horrek zer esana badu. Eta bestea, garai hartan oso modako edo oso azpimarratzeko izan zena, Kaikuren eta Santurtziren arteko lehia hori izan zen. Ze bai uretan eta bai lehorrean ere, sekulako lehiak izan zen. Nolakoa zen hori? Bueno, bai, orduan guk ez genukan paioerik. Egida, paioi hasi zen erikitzen, 78an amaitxota osten ziren lehenengo metro bat inguruan. Hola, meretzin usteot holan. Ja, genukan ja estakiak da, eta orduan,
gure lekoa, non jartzen genuen trainura izaten zen, bueno, orduan ja, Basilio, berak presidente zeukan tallar bat Santurtzin. Basilio Vázquez, bai, tallerra eta Santurtzin paioia, Santurtzi bai zeukan paioia, zen tabike bat, osea... Gaur egun dagoen eremu horretan? Bai. Izan, taller elektro zegoen hor, eta gero zeukan alokatu genuen, alokatu zituzten Basilio edo diritiba, ja, paio zen, ja, lujuzkoa, ja, sartzen genuen traineura, karro eta danar. Baina, arterako, gerukan, antxe, justo paioi Basilio dagoen traineru hacia tallerrean, eta Santurtzi, osea, imaginatu. Eta kurioso esan, gu ez ginen sartzen euren paioen, euro batzu bai etortzen ziren gure, sugarri tensioa gote esan. Baina hartu gana ona zen bestela, edo liskarren bat edo izaten zen? Baina gote. Batez ez gurekin arroenegaz, klar, pastera gero sartzi ginen jali horretan, baina batez Josuisen kontra, kriston esatzen zioten, joteko handi, Santurtze gazik eta Santurtze, ez daki, bi rampa egote ziren. Bueno, batean jote ginen normalean eskubako partea zegozena. Batzuetan txesanan norbaite, hau da, gurea, Santurtzikoa. Marka da, gero, Bai, nahiko batzuetan, momentu nahiko txarra, pasagentu, bai. Baina marka da, ze biontzi, uretan, nor baino nor gehiago puntan aritzen zinetenak, pentsa, 79 esaterako, zuek etzen duten kontxo gandera irabazi, Santurtzik irabazi zuelako. Horre, lehia betean aritu behar, eta zer, eta kasik arrapala bera partekatzen, entrenamentuetan. Hori ez da asko ikusten. Bueno, meretzian uste ja genuela egonden beste puntan. Bai, amazortzian, iruita amazortzian, ez dakit, maiatzan edo holan, hainbeste ja nahiko berota zegoen giroa, treneriak amaitxo eta, ez lehen hau, batelak amaitu duzte bai. Eta joan gintzen ja, ez paioera, nautikara. Alokatu zuten sotuan, eta egon ginen, eta oso lazai, eta izteilu izela, gozan, urtatan trenila eta zebataro dau, titulo bat non partekatzen dugu bit trenerila. Santurtzik eta zuek? Ez, Lasarte eta gu. Lasarte eta zuek. Hori zergatik? Euroke alde bat iguazten gu, orduan justo amaiera zen nautika inguruan, oin bere Santurtzin horrek egiten da, kable babotatzen zituzten, eta, orduan treneria gaur dauzena. Orduan luto ziren dana batera. Fotofinixik eta... Bai, eta, gero agertu ziren, beste batek norbaitek azalzuen bera basiokala argazki bat, bai, argazki batean eta bestean distantzia da nahiko luzea beste aldean esan ikusten, guk ez gare heltzen, bai, euro bere ez dira ikusten heltzen direla. Guk eskatzen genuen beste largo pare bat egiteko, baina eta erditik, baina ez zuten onartu. Bai. Eta kasualidade, trenila horretaz iguazten, Josulisen ez dakit koñata, gehien hasien beren osokoak. Ingurukoak, hortzaikako jende asko. Hortzaiko jende, noski. Esan dugu, uretan sekulako gerra, zuek eta Santurtzik. Lehorrean ere, itxura denez, gora bera batzuk, bai. Baina zaleek zuten festa esan nahi dut, hango kolore estanda hori ikusgarri izango zemenetan. Bai, urrengo urtean, Santurtzi aukizituen iari 37an kontxa, eta gero 38an, uste geratu zela kontxatik kanpo. Kurioso zen, beitko trainerua sartu zela. Bai. Orduan egite zen, eliminatorio egite zen Hondarribin. Eta, kriston itxasua egon zen, bildurran itxasuan, eta sartu zen eta bestia kanpoan. Eta, temporada benetan neko estilutsua. Eta 79an, temporada itzela egin zituzten, eta azkenengo estropada, guk aldo, ez dakit, Laredoko, bat irabazi genuen, baina beste guztietan bigarren. Eta Euskadiko txapelketa,
lehenengo aldiz egoegaten zara, irueta emeretzian, egin zezan lan errekan bere, bai. Azkenengo estropada, eta ere basik nuen. Orduan, arkaskia ikusten baduzu publikoa, uste dut zaban bez baino, jente gehiago zegoen. Bai, Itzela. Nik ez nazgo horretzen, jente asko behiti gotozan. Ganera, orduan jokatut zan dirua pilo batan, Portugalete zan Turtzi bestaldean. Eta, claro, jente galtzen zutenean, iztiloz etorzen horrero astean. Bai, itxaretzen esan. Gero hortik baretu zen. Osea, hori izan puntu gorena. Bai. Gero egia da baita ere, elkarte bakoitzak edo herri bakoitzak, Sestaok eta Santurtzik edo Keikuk eta Santurtzik norabide ezberdinak ere hartu zituzten eta agian horren ondorioz ere izango zen pixkat. Bai, bueno, gero Kaiku jarrituen denporada gonak, laroita bat, eta bueno, zuten hain eta bai, 86 ostiotekela beste kontxa bat. Baina gero 82an Kaiku, eta horti ja berakada, porka izan, bai. Eta, bueno, baretu zen asko, bai. Garai hartan, zu eta Santurtzi hor mokok aritu zineten, baina egia da, Portugaletek, Zierbenak, Algortak, garai hartan ere, emaitza desentekoak lortu zituzten, nahiko maila honean aritu ziren, beraz, Bizkaiko itxasadarra, Ibaizabalen itxasadarra, oso modako zegoen. Bai, oin batxotan esaten dugu, ez da, oin, bueno, ekarri berduzu, ez da, galizatik, ez da, gero, usteot galtzen dutela edo Bizkaikoan abran ingurutik taldean nortasunak iaia galduta daude. Baina denpora hortan ez da, 2 kilometro inguruan orduan dara ginen. Santurtzekoak gehiena ziren ganera Santurtzekoak. Osea, ez teki igual Zierbenako norbaitek edolan, baina gehiengoak han Joseba Urteaga kriston lana egizuen, kriston lana. Kriston lana, bueno, ez bakarrik usteot, Makeoinari ez daki geratu zen, selezioaren ostian edo parekoa 79an. Osea, tripulazio oso fuerte. Eta ganera, gaten danak arroikoak hangoak. Gu bere bai, bueno, ingurukoak, gu orduan bizinean, ni bizintzen orduan zen, eta bi ginen hangoak, baina beste guztiok hangan ingurukoak, Portugalete, Hierbana, osea, 2 kilometro inguruan, eta bestaldetik Algorta, esate baterako, kristo tripulazio, nigorratzen Algorta, estatalian antxe bertan errekan jogatu zen, eta ez da gero irugarren. Eta jentea, lehioa, Algortakoa. Batzu gure zibilitakoa ingura, baina bertakoa. Eta hoin, Algorta, erda existetzen gira. 70. Hamarkadako amaiera, 80. hasiera, oso garai aldakorrak izan ziren arlo sozialean ere. Hori nola txertatzen zen? Arrauna nola txertatu zen testu inguru horretan? Bai, batzuetan komentatzen dugu, Iribarre eta Kortabarria atara zituzten ikurriña famatzu, zuen herrikoa. Hori izan zen abenduan. Bueno, 76an abenduan. Abenduaren bostean. Hori da, 76an bertan, kontxa nosten, orduan, Gran Premio Nervion, joiagoten zen, muskizko setien deitzen da, karizuen korriña bat. Eta atalago baborretik, eta norbetik ditu, jode, zigortu iziguare, igual botatzen gituzten, eta kero, amaitu noren etaragot, eta jarri genituen, baborretik, beren parean jarri zuen. Eta bai, argazki batzuk atara zituzten aretatik, eta izuna etorri zen, ez daketan handi bilera batera. Eta, bueno, ari gatu zen taldera, eta ez dut esango nori zintzan, bota paperon ziren. Etzen ordaindu beraz. Ezen ordaindu. Bueno, gero, traineruan, esan dugu, trainerietan ere Kaikuk oso urte bereziak izan zituen, bateletan ere Euskadiko txapeldune zuzeu izan dago azara okerrez paldiman naiz, Pasaian, ez? Bai, hori izan, aurretik, lehenengo txapelketa, Kaikuk bat zeukan, eta gero eta bat, hobi txapelketa estatala, bat. Segero dauz, bateletan batez ere, ez daki Franco garraian dauz, pila bat joiatu zaren kontxan, baina ikusten duzu nodon, eta gertzen da, ez daki balko bilko, ez daki altos hornos, ez da guztio etxuten da,
orduan Iberiakoa, bueno, apurtzen aste inguruetan ibiltzen zala, bai. Baina gu, irabazien non, 78an. Eta 19an Euskadiko txapelketa, bueno, 78an eta 19 txapelketa. Eske txapelketa 78an hasi ziren. Bai. Eta da, kurioso bat, traineruan izen zen, bueno, orden egiten zen azkenengo estropada. Bai, bukatzeko. Bukatzeko. Eta azkenengo estropada atzatu zen denporali itzela eta puntategi sinatera eta, bueno, esan ospatu. Eta orduan, Eusko Jaurlaritza orduan zaizitzen, bai, Consejo Basko edo... Bai, egotzen bitartean, eta bera pletxekoa zen Txabe, kirol arduena duna, eta, bueno, hau, hemen daukagu, eta norbaitek, uloik esango zuen hori, zosketatzen dugu, hori ematu. Eta, bueno, talde guztiak zazuten, bueno, irabaztekotan, hemen egondan da, urte guztien irabazten Kaiku izen da, eta Kaiku daue horik, porreina, irabaze barik. Bai. Osea, jokatu barik. Osea, kurioso da hori, anedota, bere bai. Aurrez egin dago lanak balio zuen, horretarako. Amaitzen joateko, handik urte batzutara, hori amaitu zen, arrauna utzi zenuen, bueno, adinan aurrera egin zenuen, eta gero ikusi zintugun askotan telebistan ere bai, Kaikuren ordezkari gisa, galaktikoaien garaian gainera, urte oso onak Kaikuk izan duen beste goraldia hortxe izan zen, agian oso bestelago traineru batekin, tripulazio batekin, zeuk esan duzu lehen garai batean denak gertukoak, hemen etzen alakorik, baina Kaikuk berriz ere piztu zuen grina hori, ez da, zaleen artean. Bai, bueno, hor periodo batean nola gora bera batzuk, bai behan egoian baino ibizala urte batzuk, ez da bizin bat urte, pilo bat. Eta 2009an berriro, bueno, Josulizio guztio torri zela 2007an, berriro, kontatu zen Josulizio, kastotik biletakoa, bai. Eta, bueno, apurka, bai, beko bigarren azarri uno, eta beste kategoria igo 2008an, igo, eta horrek urtean, bai kontxa eta estadala irabazten, bai. Eta urteek ere, pentsatzen dut, poz handikoak izango ziren, sexta hon, elkartean nola bizi zen duten? Pasten da, pasten duzu, emetik aurrera eskola alde batetik, ez egizer, hau beste modu batera, nama berda, nigo direktibarikoen, baina gero konturatu ginen, talde indartsu bat sortzen duzunean, problema daukazu horren parean jente, bestak eta arrobikoak mantetzeko, osea, egita, 2008an uste, arrobikoa sartzeko, bat izan txirri, ero eta urte, patroia, beste Crespo, 50, eta ez da, bueno, baina gero, bueno, suerte izan gendun. Gero Camacho eta hauek. Bai, horre etorziren futboletik. Futboletik etorri ziren? Bai, Camacho eta Angel Mari etorri ziren futboletik. Osea, ez da egin behar, bueno, eskolatik, agian beste kirol batetik bere torrilitak, ez da begiratzen, bado jente, baldintzak berezia dituztenak. Oso bereziak. Camacho garera 2 urtetan, izan titular, eta jente oso potente zegoen erdian, bera joan bazaran lekua, oso potente zegoen, eta... Medina, Steindal, gogoratzen naiz? Bai, berak hemen hau, zean da... Etxe beste ere, bai. Bai, hau hemen anguletan salten izan da. Errasti, Iñaki Errasti. Gaiti oso fuerte. Eta hau lortu zen, alde batetik arrobiko zela, bestetik bere titular moduan, bai. Eta oraindik orain hortxe ikusi du, esan nahi dute, ibilbide luzea egin du. Pare bat urte dut. Bai, egon da, bere, bai. Ederki. Etorkizuna aletu dugu pixka bat, ikusiko dugu aurten gauza galdatu dira, maila galdu zuen gizonezko entraineru nagusiak, emakumezkoena ere hortxe dabil, urte honak egiten, ikusi dugu aurten ere banderen lehian aritu dela, udan zer gertatzen den, baina, bueno, Kaiku badago, mende bete pasa badu, eta oraindik ere aurrera ingo du. Bueno, eri esper du, baina arrobikoak maila matzatzen zunean aputxo betor, ez dakit, esate baterako, maila ikotzeko behar duzu arrobikoa neko jente potente. Eta leku konkretu batzuk, ez dakit, markazte baterako lan, arrobiko jente. Bestela aldatzen egun urtero,
Ba, ez duzu ingo aurrera zekulan berez. Etxeko arraunketa ondo Bai. barneratu duen jende hori, ez da? Eta hori da problema handiena daukana momentu enten kaiku. Gu joan ginenetik guztiot hor pasatu direla bat. Ez dakit, 6-7 urte, bat Ander Bilbao edo pasatu horretik. Beste guztio bazago zen hor, baina ez da pasatu bat ere zu. Orduan, bueno, eta Xabier Mielgo eta hauek ere hor da biltza. Bai, horrek ja bazago zen. Bai, horretik ere. Bai, Josu Luis azkenen urtean eta egon ginen hor, bai, bazago zen. Baina ordutik ona, urtero aldatu behar duzu, eta ikusi da, ez dala jente barri atorri. Hori da problema handiena daukana. Eta neska, bueno, zer, ez? Hauke da urte batzuk hor talde nahiko polita, baina zimaten du 2 urte jarraian. Eta ontzi txikitan ere ondo aritu dira, bateletan, eta Bai, trainerietan, eta... Baina azkenik urtetan, ez pentsa, pasan urtean, esan ikusten maila ondorik eta atzeko partetik ez da. Bai, hor problema aputxo betor, ez dakit, nuko ez dela inbertitzen behar dana. Alde batetik traineroa, presupuesto, handia eta gero beste batzutan, edo beste arlotan ez da batarako beko kategoria da, ni uste dut ez dira jartzen, ni goratzen ez dut taldea, baina jartzen dituzten arraunlari goi mailako ibildirezenak. Ikusiotari. Eta gaur horre taldetan bere ez dut ikusten olako gentia, erakatzen edo, ez dakit, problema dago zen dute baita direktibo aldetik bere problema dago zela, eta... Bai, nik uste dut orokorra dela, ez dela kaikuren kontu bakarrik. Bai. Erki, Pedro Maria Bando, mila esker, gurean izateagatik, tarte atsegin hau, eskaintzeagatik, arraunak gaur egun ere badu zona, baina orduan eretzen atzera geratzen, eta hori guregana ekartzeagatik, mila esker. Vale, zuei, garrikazu.